Kaixo eta ongi etorri jakinera. Gaurko bideoan, udako erronka bat egingo dugu. Erronka hau da, ea berdinak geratzen diren zenbaki bat, bai, 120 igotzen badugu, eta jarraian 120 jeisten badugu. Bai? Ze pentsatzen duzue? Geldi bideo eta aurkitu erantzuna. Erantzuna ez da egia, hau da, berdinak ez dira geratzen. Zergatik, kantitate bati 120 igotzen badugu, egiten ari garela da, biderkatzea, bat koma hogei. Bai? Eta egiten badugu edozein zenbakiarekin, geratzen da, 1,2 isa. Bai? Jarraian, 1,2 isa hori jeisten badugu, orain biderkatzen ari gara, bider 0,80. Bai? Eta biderkatzen badugu 1,2 bider 0,8 hori ematen da 0,86. Orduan ez da izango isa. Pizka bat jaitxiago, txikiagoa. Bai? Zergatik, eunekoak, bai, zenbat eta kantitate handiago izan, orduan eta handiagoak izango dira. Orduan, hasieran igoera hori izango da txikiago, eta jaitxiera hori izango da handiagoa, kantitate handiagoa delako. Bai? Ziur aurkitu duzue. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.